Gaur elkartu gara hemen abenduaren hasieran delako elefante txuriaren aurkako nazioarteko eguna. Elefante txuria da elefante txuria jasotzen duen balizko onuradunak kaltetzen dituen azpiegituraren simbolo, nolabait azpiegitura inposatu, xahutzaile eta ez erabilgarrien nazioarteko ikurra eta orduan honen arira salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat motatako krisiak bizitzen ari ditugu momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, ez? Une honetan zehazki, ba Nafarroan 71 milioi euro estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 60% eta EAen 141, 385 milioi euro, ez? Eta bueno, salatu nahi dugu ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara. Hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte, bai inguru giro mailan, bai lotura soziala eta lurraldearen nekoan eta barrez. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla behar duten beste hainbat sektoretara, direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore prezkarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat, ez?